Badirudi gaur egun Wikipediak erantzun guztiak dituela, baina ez, ez da horrela. Bertan bilatuta ere, ezin da jakin arropa noiz asmatu zen, ezta zein izan zen asmatzeko arrazoia ere. Hotzari aurre egiteko izango ote zen, edota gorputza ezkutatzeko. Baliteke ederrago egoteko izatea, nork daki. Argi dagoena da denborarekin gizatalde bakoitzak bere arropa sortu zuela, eta pixkanaka identitatearen isla bihurtu zela, bereizgarri ezin hobea. Horrela, gure arbasoek beren arropak egin eta jantzi zituzten, harrotasunez jantzi gainera. Harrotasun horri esker gara gaur egun garena, eta harrotasunez zaindu behar dugu gure arbasoengandik jasotakoa. Dotore Jantzi proiektua da Gera Zularren proiektua, ekimena, eta hau sortzen da Gera Zularrek beti bere jantziak asko zaindu dituelako. Pentsatzen dugu janzkera zaindu behar dala, detaileak zaindu behar ditugula, eta dala kulturaren zati garrantzitsu bat. Orain arte dena balio izan du janzten garenean, eta iritsi da momentu bat pentsatzen dugula hori ezin dugula onartu. Dauden ikertzaileak ikertu duten edo lortu duten ezagutza hori gizarteratzea, zabaltzea janzkera mota hori nola dan, eta gero gizarteak ukitzea erreferenti puntu bat kontsultak egiteko eta ezagutza hori ezagutzeko. Proiektu honek luzera dijoa eta orduan gero eta ekintza gehiago egingo ditugu. Tailerrak, bai nola jantzi, zapia, gerrikoa, abarkak nola lotzen diran, dantza batzuk ere, betiko dantzak tailer txiki batzuk ere egingo ditugu, eta txarla bat ere emango dugu. Gera Zularrek 2017ko San Tomas egunean antolatu zuen baserritar jantzien lehenengo lehiaketa Donostian. Eta oso lotuta dago dotore jantzi proiektuarekin, zeren han erakutsiko dira donostiarrek, edonork parte hartu dezake. Baina, baserritar jantzien desberdinak eta, joango gera horrekin jende animatzen janzten eta ezagutza ere, zabaltzen pixkanaka. Nei pena ematen dit Santo Tomas egunean ikustea jende gutxi baserritar jantzia janzten. Azkenean da egun bat, oroitzeko gure arbasoen tradizioa edo beraiek egiten zutena, guk errepikatu egiten dugu, ez? Eta azkenean gure kultura da, gu gaude hemen beraiek, bizi izan dutelako bizi dutena. Eta orduan, errepikatzea hori edo gogoraraztea hori, nik uste dut oso polita dala. Eta ikusten dugu jende gutxi animatzen dala eta gero beste batzuek egiten dutela mozorro bezala. Ez diote guk eman nahi diogun harrotasun puntu hori ematen diote, hartzen dut zapi bat eta jartzen dut, hemen, ez? Eskumuturrean lotzen dut, zapi bat eta hi ez da baserritarrez jantzita noa, ez, ez da hori. Beste puntu bat eman behar diogula, harrotasun puntu hori falta dala. Dotore jantzik planteatzen ditu ekintzak, aurrez aurrekoak eta bestea da gaur egungo teknologiak erabiliz. Aurrez aurrekoak dira txarlak, erakusketa, tailerrak, horrelako gauzak, eta gero teknologia berriak erabiliz, web orria, nun egongo dan, aplikazio batzuek, bai diseinatzaile virtual bat, bai bigarren eskuko merkatu bat, merkataritza, bere lekua aukiko du, konsejoak eta hor egongo dira, informazio guztia, jantzi bat egin nahi baldin baduzu, nola egiten dan, eta erosi nahi baduzu, edo, jantziari buruz, dagoen informazio guztia hor puntu hortan edukiko duzu. Eta gero baita ere sare sozialak, hori hor, Twitter, Instagram, Facebook, hor denetan sartuta egongo gera, eta hor ere informazioa edukiko duzue. Gero Azular Donostiko talde bat izan da, nahi dugu Donostia izatea erreferente bat tradiziozko jantzien kultura. Nahi dugu erreferentea izatea Gipuzkoa mailan eta baita ere Euskal Herri mailan. Dotore jantzi ekimenarekin nahi dugu. Zabalduta dagoen baserritarraren irudi narrats, zikin eta axolagabe irudi hori nahi dugu ezabatu. Euskal Herrian ospatzen diren festetan, euskal jaietan eta Santo Tomas egunean, horrelako egunetan, nahi dugu jendea animatu baserritarrez jantzia janzten, janzten harrotasunez eta ez harrokeriaz.